Tota Erreginaren historia sortu zen, pertsonaia bati buruz idatzi behar nuelako. Eta azkenean erabaki nuen emakume bati buruz idaztea, bilatzeak historikoki ze eta zenbat eta nor izan zen, emakumeen artean, nor izan zen emakume boteretsu bat, zer egin zuen, noiz bizi zen, eta aurkitu edo topo egin nun Tota Erreginarekin. Tota Erregina oso erregina garrantzitsua izan zen, normalean ez da ikasten, baina oso garrantzitsua izan zen 10. mendean. Eta naiz eta antzerki bat idaztea izan zen erronka, ez zen antzerki fikziozko bat, baizik eta zeozer oso ongi dokumentatuta. Horrexegatik aukeratu nuen, historian zehar hainbat dokumentutan agertzen da Tota Erreginaren izena, jakiten da ze nolako estrategiak egin zituen Duero ibaiaren bazteroro erresuma kristauak kontrolatzeko, eta 6 alabak eta seme bat eduki zituen, eta odol eta ezkontza bidezko aliantzen bidez lortu zuen sortu berriak ziren momentu horretan erreinu ezberdinekin loturak edukitzea. Orduan iruditu zitzaidan oso garrantzitsua, eta idatzi nuen bere historiari buruz pasadizo bat. Eta orduan aukeratu nuena izan zen bere biloba, Antxo Gizena, etortzen da ona, halako jauregi honetara, eta etortzen da ona Leongo tronutik bota dutelako, eta bere amonari laguntza eskatzera etorri da. Zergatik bota dute Leongo tronutik? Gizena delako. Orduan gure erreginak segizio erreal bat antolatuko du Kordobako kaliferriari laguntza eskatzera. Eta bera joaten da, naiz eta oso zaharra izan, 80 urte zituen momentu horretan, bera ere segizio horretan parte hartzen du. Baina, zertan ari zarete oraindik hemen areto barnera saltza gabetatzen gabe? Bere maieztate ailegatzeko zorian da, bizi, agudo sartu dena. Venga, bizi! Hola? Laizter! Laizter ezeri. Egunon, Laizter! Bizi, agudo! Pinga, Laizter! Ez baita bat ere komenigarria azerraraztea halako genio bizi duen norbait. Venga, bizigi! Denak ezeri bai? Oso ongi. Altzatu! Denak altzatu! Zer zaitezte guztiak. Ezeri. Eta hasia saltzen, modu ordenatuan, zuen nahi eta irrikak.
Erregina baten denborak urrea balio du. Eta ez da ala esperoan alferri pasatzekoa. Ez baduzue zertan eskaini, ezin du konprenitzen nolatan ausartu zineten audientzia hau eskatzera. Ez duzue aditu fedegabeek hartu dituztela berriz gure erresuma eta erresuma kristau oro txikitzeko intenzioz. Baina zer uste duzue, ez dudala zertan pentsatu edo gogoeta egin? Ama. Ara? Baina zenbat zenbat herritar sume. Noiztetanik gora bera itxusi baten berri eman behar dizudanean. Premiazkoa bada, herriari kasurik ez, eta zaidazu zeme, zer zakartza ona hain azaldaturik? Baina zergatik ez duzute erantzuten behar den bezala, gimador gabeo? Agurtu martzea Sánchez erregea? Zutitu otoi? Hombre! Nahi ezate, ona hemen berroren zemea, erregea. Ura, atera azaldu, eta berehala ikusi dut hauria maitia. Eta are gehiago galdetu ere egin diot zer etorrarazi duen ona hain azaldaturik. Kontu itxusi bat ama, zer ikusia duena, Leongo erresumarekin, eta zehatzago esateko zure biloba... Antxo gizena? Lasai hauskatzen alduzu bere izena, horrela pasatuko baita historiara. Nire biloba horrek. Zer egiten duzu ez zutik oraindekan? Barkatu, barkatu. Nire biloba horrek, nire alaba urrakaren semeak, ez du antzarik ez, amaren aldeko familiarena. Gizena da, zagi bat bezain zabala, ez du bat ere trebeziarik ezpatarekin, eta ez da gai zaldi zahar baten gainean jartzeko. Horretaz aparte, ezin daiteke antzi, zeinen gutxi ez ematzen duten bere kortean, Ramiro bigarren emaztearen semearen baita. Atarramendu honik ez du bere gobernuak txorizo eta urdaia bertzerik jaten duen. Egokita zuzen eman duzu zure bilobari buruzko iritzia bai. Hain da hola, bere besta nahiek, Ramiro gadosindarekin izan zituen semeek, bere errege izateko eskubide aldarrikatu dutela, eta nahi nagusia jabetu dela tronuaz. Nola? Zer diozu? Erreginearen gogoan garrien lehenuko biloba dudan horri, poterea lapurtu diotela, baina nola posible otera? Kristau lur guztia kontrolatzeko nik urteak eta urteak eman ditut nire zei alabak eskonarazten. Noble, konde, errege eta noblekin. Eta gara non orain godo ziztrin batzuen ailegatu berri semeak. Doratu eta izorratu nire estrategia. Bazaitu bere hori, Andrea. Bere adinean ez baita ona horrela zutzea. Baina zaitez, Antxo baino lehen Ordoño jaio zela, eta beraz, berari dagokio eskubidez Leongo errege izendatzea. Hemen ez dago lehenik edo bigarrenik. Leongo hori izanen da borrokatzen denarentzat. Behar adina urte ditu jakiteko gehiago balio dutela noblen arteko estrategiek ditxosozko oinordetza eskubidek baino. Baina etxaitu behar duzu Leongo noble guztiekin, haiek etorri berritzat duten norbaitin posatzeko, berena sentitzen ez duten erregina baten semeen posatzeko. Ez zaizuen belarrira iritsi gainera, errein osak hain potolo izateagatik dion mespretsua. Bertsolari guztien kantuak, trufaz eta irrez josiak daude, eta zure bilobak penak arintzeko ez du afari eta bazkariak antolatu besterik egiten. Leongo gorteak dion ezin ikusiak erikoa gainditzea da nire asmoa. Zeren, ez aidazu, baldu zer ikustirik
gobernu on batek, gizon batek jaten duen haragiko puruarekin? Loditasunak zure ustez lausatzen aldu errege baten agintaldia? Ez, jakina nire ustez errege baten aginte honok ez dute zer ikusurik nire jobak metatu dezaken gantzarekin. Baina, ulertuko duzu ama, etengabeko gerra gara jontan ezpata altxatu ere ezin duena, esenplutxarra ematen duela. Normala da, erreinua defendatu behar duten nobleek, bataian buru egon daiteken errege bataia gozatea, ezenez gizon bat zaldi gainean ere igo ezin dena. Zure hitzei erreparatuz, irudipena dut, zure joba izanagatik ez diola inolako kemenik. Bataian nola jokatuko luken ez dugu inoiz ere jakinen. Orain arte ez da behin ere bataian agertu. Ez da un egokia erabakitzeko nire bilobat baduen edo ez duen kemenik edo azartarik. Laster, Auria, papera eta luma gutun batzuk eskribitzeko! Aliantza berriak bilatu behar ditugu. Eta horretarako nire zui guztien sostengua lortu. Beldur naiz, erreginaren azerre berri honek ez oto duen zainduko oinordetzen, gerren eta lapurreten eta maiduen invazioen egoera. Emakume honek 80 urte ditu. Zer erraten ari zara? Eta bere horretan jarraitzen du. Topatzen dituen kontu politiko guztietan, eta berak sortzen dituenean bere agentea ezartzen. Baliteke Nafarroaren eta Mendebaldeko erreinuen arteko gerra piztean mendik laizke. Gaztelako konderriari eskribituko diot. Fernan Gonzálezi. Boteretsua da, eta indartsua. Eta bere konderriari ospea eta izen ona eman nahi dizkio. Baita, Kordobako Galiziarri ebazten dizkio lur guztiak gehitu ere. Horrexegatik gure kausaren alde aliantza berria sinatzen baldin baditugu, bere konderria handitu dadin eta izen ona izan dezan, aukera dukiko du Iruñeko aliatuaren gizara. Eta gure Leuniarentzat berreskuratuko dugun Leongo erresumearen aliatu gizara. Ez litzateke lehendabiziko aldia bere ezpatatan ere elkarrekin doazela bataiara ez. Dagoeneko arituak dira 1929 urtean, bai. Simankaseko bataia. Bataia sutsua izan zen hura, bai. Baina honik eta salbatera ginen 3 erreinuen aliantzari esker. Baina zer? Jakinen duzu aliantza zaharroietaz gain eta nire arreba antxarekin deskonduta dagoen arren, Fernan González ez da fidatzeko gizona ez. Gure erantxoren kontra ere egin lezake, bere konderriarentzat probetxua atera dezakeela ikusiko balu. Ez da fidatzeko ez. Ramirok berak gartzelatu behar izan zuen eta bilurrez lotu 3 baterak, Ramiro, Fernan González eta 3 Abderraman Simankaseko bataian garaitu eta 2 urtetan. Arrazoi duzu zemen, eta ederki ezagutzen duzu zure kuñatoren traizio azpijoko eta trikimailuen berri. Baina, oraingoz, botere eta ospe berriz gure gana dituko dugu. Eta ikusiko da gero, gure hitza hautsi beharrean garen edo ez garen. Gaztela Leongo eta gure erresumearen artean da. Hazi nahi duen eta erresumaren mailara iritsi nahi duen konderri bat bertzerik ez da. Baina lata guztiz ere Duero ibaia bazter oro gure mendean izan bada, errazago eginen zaigu elkarrekin gure kristau erreinuak defendatzea mailuen kontra.
Pentsatzen ari naiz, zure hilo bat berraman gurekin aliatu genezakela. Berraman? Bai, 2 hamarkada dira jada, Nafarroako fedegabeen kontrako menpekotza hautsi zenionela engaino eta trikimailu bidez. Bueno, eta egia esan, zure tradizioa bezain ondo gogoratuko duela bere Simancaseko batailan kapitulazioa. Baina bada garaia, iraganeko gatazka eta lehia horiek gainontzeko. Ez da ideia txarra, ez? Gure gauzaren aldeko laguntzaren truke, Leongo muga herrietako gaztelu edo gotorleku batzuk eskainiko bainizkio, 10 gaztelu sendo eta behar adibidez, baliteke berak, ezpata berrira lotzea, gure aldean borroka egiteko. Leonen, noble ulertuko lukete, Antxo, trebea dela, mairua kontentatzen, eta bera errege gonda bake garaia izan dutela. Baina, zen olako ustekabeko bizitan hau? Zure biloba izan da bere goraren berri eman didana? Nola uste zen emada nik haren berri izanen ditula zuk ezerrez jakin gabe? Amona! Baina, nolatan ez da etorri nigana? Bede halakoan etorri ditxosozko, baina zera jankoa, baina zen gizona ditzena dagoen. Amona, zure laguntzazkatzeko bide luzeak egin ondoren, premiazko nuen lehenbizi atxeden hartu eta zerbait jatea. Ez da egokia, estatu kontua zaritzea, goz estripa horroka ditzen ditudan bitartean. Hori dela eta zure zukaldeak bizitatu ditut, eta haietan egin dut topo nire osabarekin. Ongi da? Kontaidazu, denborarik galdu gabe, zure aitari jarani bizitatutako zukaldetan, zure osabari, zer kontatu diozuna? Zilegi zeitez hartzea, Amona. Zeren eta gogorra baldin bazait, oinez ibiltzea, egizu kontua nolakoa den nirentzat zutik egon beharra. Orain, ohartzen naiz, zen olako balio txikia duen zuretzat tronu batean, edo bertzean, ezertzeak. Zein ez uste duzu, jaikiko naizela olurralde duetako tronutik, zuri purdi izugarri zabal hori atxeden emate utxagatik? Halako importantzia txikia ematen diozu leinuari, odolari? Nire biloba izateak ez dizu eskubiderik ematen ni horrela irentzeko. Orduan zehatz eta labur mintzatuko naiz. Luze gabe zertzeko, lurrea bederen beste leku batean ezin bada. Nire anaia nagusia Leongo errege koroatu dute. Hori da esatnako berria bai. Antxo! Segizutik eta tente nire itzinean. Eta ez galarazi nire pazientzia. Eta ez duzu borrokarik egin. Zure aitaren aldeko anai ordeari konpreniarazteko zure nafarleunia importanteagoa dela. Berari, amaren gandik heldu zaion jatorri galegoa baino. Borroka egin, Amona. Ezin dut ezpatak gora ere egin. Erresumako noblek irri egiten didate morroiren batek lagundurik ere ezin manei zaldi batean jarri. Antxo, eta ez duzu uste osasunagatik eta errege izanagatik meseden gorizukera sufriagazten dizun isu hori guztia galtzea. Nahi nuke nik bai alako itxure izatea, gihartsua eta mehea. Baina nire loditasun hau gaizotasuna da, noski, Gaizotasuna? Bai, jatearen zutxiz ere ez baitut lortzen argaltzen. Juseru, egun hauetan azdain saku dago jauregian. Hegoaldeko erresumearen bere aitei bizita bat egitera etorri da gure federa bihurtu baitira. Eta gero koroa honi dion begirunea adieraztera etorri da. Azdain saput.
Ez badakizuen norden erranen dizuet Abderraman kalifaren medikua pertsonala dela ez dai. Baimena baten badigazu, oraintxe bertan joanen naiz bere bila. Momentu honetan bertan, denborari galdu gabe, zure biloba gazter dezan. Bai, zoaz. Antxo? Ai, jo. Antxo? Ez azerrarazi, otoi. Eta on egin ilizuke lotxapizka bat izateak hemengo jendearen aurrean itxura hobea izateko. Eskali triste bate baino. Eta luze jarratu behar dut horrela zuti. Utsu egiten didate, laune. Ezin diote utziko kotxari ere. Arraioa! Ai, amaike guzteko jaioa gara. Nere bizitza osoan, ala jende dut alakorik ikusi. Alako mikon, aikara gaberik ikusi. Baina, ama... Ez edez tira, ez da izan hainbesterako, Egin zen ezake salto bat. Salto bat? Ezinezkoa, nire gorputza ezin da altxatu lurretik. Eta ez zara zaiatuko ere ginen? Ez amona ez, bestela ezurrak lokatuko zaizkit, eta gorputza desegin. Andrea, utziko ez da zoholko bat ematen. Noski, horregatik diktu dizut, medikua zerelako eta zure aholkuak behar ditugulako. Gizona, denborarik aldu gabe, Kordobara eman beharko genuke. Handitudan, sendabelarrak lagunduko lioketen mehetzen. Borobintasun hori guztia murrizten. Kordobara joango beharko nuke orai. Ez dira aski ona etortziko ibili ditudan bide guztia. Ezin duzu agindu jauregi honetan bertan sendabeler horien infusioak prestatzeko. Erren espedizio bat antolatu behar dugu. Leongo erresuma, berreskuratu nahi baldin badugu, nire bilobak ezinbestean argala izan behar dut. Jasotako burlak laudorio bilakatuko dira. Handik itzultzen garenak, argaletan irain ez ezik, ez batarekin trebere itzuliko da. Eta Abderramanekin hitzarmen on bat sinatuko dugu. Bai, nire bilobaren erregealdian bake garaia izan dadin. Ni ere joanen naiz segizio horretan. Tentu handiz egin behar da dena, eta nire bilobak pizuak hartzen duen bitartean, nik Abderramani nire egiazko asmoak eskutatuko dizkiot. Eta komendagarria izanen da ere, nire seme gartzeak segizioa horretan, bera ere jartzeko. Bai, uste dut une egokia dela mairuari begirunea adieraztea. Gure muga guztietan bake iraunkorra lortzen badugu, orduan gure erresuma sendotzen jartzen ahalko genuke gure indarra. Baina amona utziko didazu itxeginia. Bakarrik gure ditugala Leongo erresuman jartzen baldin badugu, eta Arabiako armadak guera erazotzeko aukera ikusiko badu, deskalabro galanta izanen da. Gure armada ez baita gauza izanen, aldi berean, mendebaldean eta ekialdean, defentsa egiteko. Baina nik ez du nahi berriz best bideiarik egin. Antxo, otoi, izilduko alzara.
jauregira etortzen bazara, nire laguntzaren eske, onartu behar duzu zer nahi ere, nire erabakia zer nahi ere. Mona, favorez, ez nazazu behar du alako lurrunetara joatea. Kordobara joatea ez da Korellaren joatearen parekoa. Egunak eta egunak emanen ditugu oinez bidean. Baina ez dago beste konponbiderik. Bidan joi egin behar dugu alik eta lasterren. Favorez ez ernakete orain. Bezedez, prestatu eta antolatu behar dugun guzti alako bidai egiteko. Antxo, zoaz berarekin. Zatoz. Azkenean nire logelan deskantzatzen ahalko dut. Eta gehiago ideia hona izango liteke logelara baino lehen zukaldetara joatea, ez da? Inondik eta inolaz ere ez. Hemendik aurrera ni nahi zure osasun eta pisuaren ardura du. Beraz, esan agur gantz duten elikagai horori ez dut eta zar bihurtzen ezaren arte. Zer dela eta okurrituko zitzaidan nire amona Nafarrari laguntza eskatzera etortzea. Audientzia bitzia izan da hau. Zeren nahi gabe ikusi baituzue nola egiten den herriaren etorkizuna. Errege lanean mandako urteek gauza bat baina gehiago erakutsi didate, eta hauetako bat da, inoiz, sekula, ez dela bukatutzat eman behar, estatu arazorik. Ez gerra deklarazioak, ez bake sinadurak, ez dira betiko. Odol edo ezkontza bidezko aliantzen ere, ezin dira ziurtatu mugak osorik eratuko direla. 6 alaba ezkondu ditut pertsona garrantzitsuekin. Lokarriak mendebaldetan eta ekialdetan, baina lata guztiz ere, iruditzen alzaizue nire nahi gabeak bukatu direla. Zaharturik nago eta merezitako atsedena hartu beharrean, Kordobaraino joan behar naiz. Berria ahoz aho egan dabil jauregian barna. Eta honezkero ez dago inor, Antxoren oiu eta jeneak entzun ez dituena. Kordobaraino nire aurian maite eta zintzoa, eta denbora izpirik ere galdu gabe. Horrezegatik, behar dugun guztia bidai duze horretarako jarrestatu behar dugu. Arropak, janaria eta zaldia. Soldatu erreder batzuk segizioa defendatzeko. Eta gurti bat zendo, Antxo gorpuntzari ongi usten diona. Mena. Eta utena ezin da konpondu Antxori fajaderra jarriz gerriaren bueltan. Tontakeria horri ez diot eta erantzunik ematen. Baina mudatu aurpegi hori eta pientza ezazu oso abentura polita biziko duzula. Inoiz pentsatu alzenuen mairuen korteraino iritziko zinela? Sekula ez, ene Andrea, urrutienean nire gogoan kaskantea da. Bertze erresuma berriak ikusiko dituzu. Katedralak, elizak eta monasterioak. Bertze herri batzuetan hitz egiten dituzten hizkuntzak adituko dituzu. Eta janariak eta gutizia probatuko dituzu. Ene Andrea, ni postu nahian zabiltza, baina nire kesua adierazi besterik ezin dut egin. Nik ez nuke nahi mugitu eta urrundu nahi hemendik batere. Kordobara. Gorte osoa. Eta komenigarri ikusten duzu nik alako bidaiaren partizatea. Erabat gomendagarria egokita zuzen. Baina erreinua erregeri begeratzen bada ere?
Kordobako kortearen bidean jarriko ditugu orain gure zangoak. Bai. Amaren aldeko bideoa horrek, Abderramanek, ulertu behar du familia bizita bat egin diogula? Berdinak garela, ez gutxiago eta ez gehiago. Eta horresegatik, bake iraunkorra hitzartuko dugula. Edo nork ez da gai berarekin tratuak eta zinadurak egiteko, baina zuek lehengusuak zarete, ia nahiak. Eta jakina, erregeak. Horresegatik, funtsezkoa da, zu segizio horretan parte hartzea. Ondo da, harekin bakia bilatzen dugunez, ez dut uste gu kanpoan gauden bitartean, saiatuko dela gure erreinua umezurtzez betetzea. Guazen Kordobara ba? Kordobara. Kordobara, oi? Eta ara non, ikusi duzuen urrutiko erresuma berri batzuek, nolatan jarri duten hankaz gora, hemen gauza arruntan izan behar lukeena. Egun argitzean, nor pentsatuko tezuen eguna Kordobara bukatuko genuela. Kordobara Jan Andreok, Kordobara doan Nafarroako kortea. Errege bat argal bihurtuko den esperantzan, eta bere erresumaren gatazka konpondu nahian. Hora bera bitziak bai, historiak bildu beharko ditu denean. Ateratzen zaretelarik, konta ezazue hemen zer aritu duzuen. Eta horren utzi dena horitzia.